Gaurkoan proiektu berri bat aurkeztera gaztoz. Gazteen eta helduen arteko bizikidetza. Gu LH bosgarren mailako gara eta ikastea atsegin dugu. Eta baita ongi pasatzea ere. Ostegun arratsaletan gure aitona amonak gonbidatu ditugu gure gelara. Bertsoetan aritzeko, Eskupilotak ikusteko, postro goxak prestatzeko, ipuinak eta gaztaroko kontakizunak kontatzeko. Guk ere badugu zer eskaini, elkartasuna adibidez, gure alaitasuna, dantzak eta kantu modernoak. Ordenagailuko sekretuak eta jokoak erakutsiko dizkiogu. Eta batez ere errespetatu eta miretze egingo ditugu gure aiton amonak. Proiektua gustuko izango duzutelakoan, gaurko zagur esatea besterik ez zaigu gelditzen.